Esaten dute, boxealari bat daukala bihotza eta talentu. Talentua lan den behar. Konstantzia eduki behar duzu. Eta bihotza ere oso importantia da. Baina burua. Jaikitzen naizenean, beti korrik haitzen dut. Gero, zora luzetik juten naiz egunero Bilbora, teknika lantzen dugu goizian eta gero beti asaltuak itzen dugu arratzaldian. Hori da nire egungo lana. Nila ez dakit zehingo duten, ez baldimena izkuten entrenatzera. Niretako hau nire bizitza da. Osea, lasaitasuna lan duen bia da. Konzentrazioa askoz gehiago. Baina gehiago lan duen bia da zuk zurekin ondo gotia. Boxeoan nahi dudan transmititzea pertsona hobetzia, pertsona bakoitzari bere barruan dakana ateratzia eta batez ere hobetzia. Lan duen bia dela da zure burua. Zuk zure buruari esan behar diozu gauza asko. Gimnasioan ondo entrenatuko zu, beti ondo. Baina ondo entrenatzen baduzu eta gero etxera joten bazara eta ezara zurekin ondo goten, gimnasioan indozun guztia ez da ezertarko balio. Ni naiz nire aurkako txarrena. Landu dagoen guztiak ez irtetzea, niretako hori da txarrena. Eta hori, egunero, landuen bia da burua. Gauzak irtetzeko ondo egon bia zara. El momento a la hora de. Goizan riñan, zure arazo guztiak etxean daukazunak, lana, gurasoak, lagunak, hori, ahaztu.